egia esateko oso gaizki gusten dut gauza hori egia da, zenta alde batetik ez da gozoa jendea azken finean ez du taldea begiratzen, baizik eta taldea bere pantailan, ez? Azken finean jendeak begiratzen du bere telefonoa, pagatzen du sartze bat kontzertu batera joateko, eta azken finean barnean dagoenean begiratzen du bere telefonoa kasi kontzertu osoa ikusteko ondo grabatzen duen. Eta gero bada beste gauza bat, gaiko lagia atxe baten ondala, eta hori da pixkat gure gaurko gizartearen simbolo bat, ez? Azken finean gauzak bizitzea baino, importantagoa da oroitzapen bat edo txikitzea, beste erakusteko. Azken finean ez dituzu gauzak egiten zure plazera propioaren zat, baizik eta erakusteko jenari begira zen kontzertu ikusi dudan eta ez dakitzea, eta azken finean nik dobai atxe baten dut, kontzertu bat gustuko bain baduzu, posatzen duzu bertan, ondo posatzen duzu, eta jai egiten duzu, eta ez bezira oroitzen ere bakizu ondo posatu duzula, ez? Aurrari dena posible egin berregin ta desegin gabe nerabe ari dena imposizio tautua ukatzen du bidea urratzeko orain da alabe gazteak ono dena geroko behar ba egun batez baina egun zertako posibilitatien infinitatian itotzen du fatalitatea orain da alabe orain da alabe Musika da bizitza, ez? Eta goari gira ni personalki eta taleko kide guziak bezala gure bizitzaren gauza handiena edo ezakit behar da bizitzari sentsua ematen joan gauza dela musika. Eta hori, gauza oso importantea, eta badu ironia hori ez, momentu berean da badakiu ez dela zerbait importantea, ezakit beti atxiki behar da zerbait pentsatuz bakarrik musika talde bat gira eta ez dugula mundua aldatuko honekin, eta momentu berean sentsazio hori ez dagoela beste gauzarik hori baino importanteagoa, biskat kontra esan bat da musika. Hala be, gure diska berria, berriki ateratu dena eta oso pozik emaitzarekin. Izan da diska bat 10 abestitakoa, zer esan 10 abesti, Tolosako Bomberenan grabatuak, Toronton nahasiak eta masterizatua Kalifornian, eta beraz soinuaren aletik izan da pixkat baso bat pasatu gura uste dut, eta gu oso pozik emaitzarekin. Uste dut gu diska honetan egin dugula erabaki hori hartu genuen pixkat gauza landuagoa egitea edo ekoiztuagoa edo alde batetik gure buruari frogatzeko genuela ere egin nolako diska bat landuagoa eta benetako produkzio bat ezagutzen duena. Eta gero uste dut kuriositatez egin dugula, guk gira talde bat beti esperientzia berrietaz goxe eta berazia genuen gogoa ikustea zer zen benetan denbora hartza diska bat grabatzeko, maketazioak ondo egitea, gero grabatzea, gero kanpoko norbaitekin lan egitea ere kanpoko norbaiten iritzia edo ezagitu oharrak ezagutzeko, pixkat esperientzia berri bat egiteko eta esperientzia hori konpartitzeko. Eta hori zen helburua eta hortako ez dut oso pozik girela zen eta pozik gira emaitzarekin, baina pozik gira ere prozesuarekin. Kreiren erabakia izan da gustu historio bat. Azken finean, esaten nuen bezala, genuen gogoa pixkat kanpoko jende batekin lan egiteko
kuriositatez, ikusteko pixkat nola ikusten zen euskarazko talde bat, kanpoko norbaitek entzuten bazuen, nola hartuko zuen, zer egingo lukeen honekin. Eta edo zen da gustu historio bat, guk erabaki dugunean norbaitekin lan egitea, azken finean pentsatu dugu norrekin eginen dugu. Eta beti bada helburua egitea, ez dakit, norbait famatuarekin edo izen bat emateko, eta guk izena baino nahi ginuen norbait atxematea, ez dakit, gustokoa, lan ona egiten zuena edo, eta gure gustoko zen lana bat egiten zuena. Eta beraz, proposatu genion Berkeley gurekin egitea diska. Hastapenean ekoizpen osorako, eta azken finean, nolaz, agenda historiogatik eta azken finean guk grabatu genuen, Tolosan, Bonberenean, eta horre Carlos Osinaga eta Inigo Erazoki izan dira persona oso honak, eta grabazioaren kalitatea janik oso da zen. Eta gero bidali dugu dena Berkeley, berak egiten baitzuen nahasketa irailan. Eta iraila bukaeran bagenuen nahasketa, eta oso pozik. Izan da gusto historio bat, azken finean bagenuen kuriositatea hori egiteko, eta atseman genuen jende batzu norrekin interesa genuen lan egiteko, eta beraz egin dugu. Diska Alabe deitzen da, abesti bat horrela deitzen baita, Alabe abestia, eta abesti honek kondatzen du pixkat nola bizitza, nola adin batean edo bizitzaren momentu batean edo azken finean behartua ziren albezen bat atzeratu dituzun erabakiak hartzeko, eta azken finean ohartzen zira usu erabaki bat benetan hartu behar denean ez dagoela hirugarren atera biderik edo ez dakit ez dira mila aukera baizik eta usaian bi bide baizik ez dira eta beraz Alabe. Diskaren diseinuarekin hori izan da Ramon Zabalegiren lana, bera da artista bat irungoa. Jadenik egin zuen gure aurre azken diska istanteak. Berak zuen egin ere txina horiak bilduma hori laboari egineko medaldi hori. Eta beraz egin du hori litografia lan batetik hasiz, hori egin du Donostian egin du, eta gero pasatu du formatu ontara egiteko diska, baita biniloa aterako dena urrengo egunetan, eta gero diska horrez aparte aurkitzen alda ere interneten bidez, beraz Bandcampen, hori plataforma bat da, nun ezagir dugun diska formatu digitalean edo, deskargatzeko, beraz bai da aukera, format digitala, CD-a eta biniloaren artean. Hitzak idaztean edo, erabaki genuen diska hori Alabe deitzea, eta nik hastapenean baduan ideia hori egitea diska bat alde batetik A emango lukela eta beste aldetik B. Eta ideia hastapenean zen egitea zinez letra normal batekin edo. Eta ideia ipatu genion gero Ramoni, eta Ramonek bilakatu zuen ideia benetako arte obraz, aldatu da, nire idei etxusetik egin gauza oso poitat. Eta hori, eta hola gertatu da. Eta gero fabrikatik itzuli denean diska hori eta etxera iristi zenean hor kaja ireki eta oso pozik maitzarekin, benetan kriston lana polita egin du. Diska hori aurkezten hasi gira, joan gira jotzera beraz Madrilera Mazazpian eta pasadan asteburuan egin dugu 3 fetxa Galizian. Eta orain beraz urrengo larunbatean, abenduak bat, egiten dugu lehen aurkezpen kontzertua Euskal Herrian. Pasako da Durangoko platerunean, eta oso pozik gira bertan jotzea, izango da gaualdi berezi bat, pixkat kaleratze jaia izango da goetako, beraz gomitatu ditugu lagunak, gurekin jotzeko batera Mutur Beltz taldea, eta gure ondotik izango da DJ Elbizkaino, musika pasatzen, soul, rock zaharra, pixkat giroa emateko ez. Eta autobus bat erantolatu dugu iparraldetik etorriko dena, eta beraz helburua da pixkat ospatzea denen artean, hori izango da lehen fetxa Euskal Herrian, eta beraz espero dugu denak ondo pasatzea eta jende horbiltzea. Eta horren geroztik izango dira data bastante Euskal Herrian, 14an Tolosan, 29an Ondarruan, urtarrilak 4 Gasteizen, urtarrilak 5 Iruñan, eta urtarrilak 10 Bilbon, beraz Frantzokian, eta hortik gero mugituko gira Inglaterra eta Frantziara, amaitzeko aurkezpen bira hori Miarritzen urtarrilaren 18an Biarritzeko Atabalan.
kasu etorkizunaz ari gu, ezakit ari gira gauzak bizitzen, beti eksperientzia berrien bila, beraz, hor, diska hau egin dugu, prozesu oso luzea izan da, beraz, egia da orain asmoa da jotzea zuzenean, albe izan bat, bai Euskal Herrian, eta egia da egin nukela orain pixkat ateratu Euskal Herritik, eta probatu pixkat bira handiagoak edo egiten. Aukera zen dugun hori ez dakigu, eri gira hori ikusten hori, eta hori, nire ustez izango da urte bat edo biz kilometro asko jana ditugu, ustez.